Kaixo guztioi eta egunon, beste urte batez ere hemen bildu gara guztiok etxetik zaudeten hoi ere ongi etorri aurtengo Gabonetako loteria zozketara. Egunon, aurten ere ilusio pila bat banatuko dugu, eta bagabiz ikusten ja gure publikoan urduritasun aurpegiak. Ei, adi, asteragoaz! Hementxe doa lehen zenbakia. Eta hemen daukagu lehenengo saria, logotipo bat diseinatzea 5 minututan tokatu zaio diseinatzaile taldeari. Eta hor ikusten dugu taldearen emozio aurpegiak. Eta bagoaz, bigarren sariarekin. Ea zein izango den irabazlea. Eta hortxe ditugu irabazleak, Instagramen 1.000.000 bat jarraitzaile lortzea tokatu zaie. Denota orain, azken sariarekin goaz. Eta saria, bezeroaren web orria Googleen lehenengo posizioetan agertzea tokatu zaie. Hementxe ikusten ditugu sariedunen aurpegiak, malko eta guzti. Beno eta behin saridenak banatuta kalera irtengo gara, bertan daukagu Nekane gure lankidea. Nekane, zeintzuk dira lehenengo erreakzioak? Kaixo Markel, bai, bukatu da ekitaldia eta oin beraien erreakzioa jasoko ditugu. Kaixo Jone, zen moduz, aurten ez zara sariduna irten hori da, eta orduan zela sentitzen zara? Oso ondo libratu naiz, pozik nago, baina ekipon dauzkagun erronka guztiei ekiteko deseatzen urte berriari begira. Oso ondo, hurrengo urtera arte. Markel, bagoaz. Eskerrik asko Nekane, eta ikusten duzue, batzuetan zorterik onera saririk ez tokatzea da. Mila esker hor egotagatik eta hurrengo urtera arte.